2018ko uztaileko azterketako airo ariketa egingo dugu. Ariketa duten eskatzen digute, funtzio horren gorakortasun eta berakortasun tarteak, maksimo eta minimoak eta asintotak. Gorakortasuna, berakortasuna, maksimo eta minimoak aztertzen dira lehenengo derivatoren bitartez. Beraz, lehenengo gauza izango da derivatzea funtzio hori. Gogoratu. Bilerketa eta badenez, da, lehenengoaren derivatua, bigarren derivatu barik, gehi, lehenengoa derivatu barik, bigarren derivatuta. Eder minus izaren derivatua, da, minus izan derivatua da minus bat, bider eder minus iza. Gogoratu, olako funtzioetan, da, polinomio bat bider eder zeo zer, derivatzerakoan, eder zeo zer hori agertuko da batugai guztietan, eta bidetai komuna atara izango dugu. Vale? Tratatuko da, minus isa berbi, gehi bi isa. Horain, gorakortasuna aztertzeko, derivatoren zeinua aztertu den ditugu. Bera jakin dugu, noiz dan zero. Horretarako, egiten dugu lehenengo, berdin zero. Vale? Eber minus isa ez denez minus zero, ba, minus isa berbi gehi bi isa berdin zero dugu, isa faktore komuna atarata, bai? Eta horren ataratzen ditugu soluzio biak. Bai? Kontuz, horakoetan, hemen bereziki, buruz egite ditugunean batutan, ikurrekin nazta itzen gara, bai? Bueno, ditugu, isa 0 eta isa 2. Orduan, efe primaren zeinua gaztertzeko, 0 eta 2 niko ditugu hemen, eta tartea bakoitzeko balioa, edo derivatuan ordeztuta, edo, kontutan izan da, eder nahi duguna beti positiboa dela, eta minus isa berri behi isa, dela parabola bat, berun zabaltzen dana, ikurrak izango dira, minus, plus, minus. Horrek izan dira, funtzioaren, hamen izango dara, berakorra, hamen gorakorra, eta hamen berakorra. Bale? Beraz. Gorakorra izango da, 0tik bira, 0 bitartean. Eta beherakorra izango da, 0ra, 2, bitik, plus infinita. Gogoratu, hemen beti parentesiak ipini behar ditugu. Minimoa, hemen dago, bera eta gora egiten duelako, beraz, iza 0 puntuan da, ordezten badugu funtzioan, izango da 0, 0 puntua. Eta maksimoa, x, bi puntuan dago, eta izango da, bi, eta horrez eta gertzen da, lau, bider, eber minus bi, hau da, lau zati eber bi. Hau da, maksimoa, eta hau da, minimoa. Bueno. Torain, asintotak aztertuko ditu. Gogoratu, asintotak hiru motak direla, vertikalak, horizontalak eta zeiarrak, vertikalak dauz lotuta definizio eremuarekin, eta horizontalak eta zeiarrak isa minus infinitura eta isa plus infinitura doanean zelan konportzen den funtzioa aztertuz ataratzen dira. Definizio eremua, R denez, ez daukagu zatiketarik, ez daukagu errokarraturik, ez daukagu logaritmorik, beraz, R da. Eta hon, ez dago asintota vertikalik. Vale? Ze, asintota vertikaletan ez dago funtzioa. Bueno, asintota horizontalak. Aztertu behar dugu, limitea. Ikizak, plus infinitu adian, fxena. Infinitura banean, isa berri doi infinitura, baina eber minus infinito hause doia 0ra. Eta indar gehiagorekin, edo beste modu baten indarta, da, isa berdi, zati eber isa. Bia doia infinitora, baina bekua indar gehiagorekin, beraz, hau 0ra doa. Eta gainera, biak positiboak direnez, goiko aldetik doa 0ra. Beraz,
Asintota horizontala dago, isa, luzen filtroa banean, eta da i berdin 0. Beraz, luzen filtroa banean ez dago zilarri, horizontala dago lako. Horrein, aztertuko dugu, minus infinitoa banean. Vale? Geratzen da, hau dala, minus infinitoa banean, egiten duguna da limitea. Plus infinitura junda, eta aldatzen dugu isa minus isaz. Eta minus isa berdi, eta eder minus, minus isa. Hau da, geratzen da, isa berdi, eder isa. Hau, plus infinitura da. Beraz, ez dago, asíndota horizontalik, isa minus infinitura da. Vale? Horizontalik ez badago, zeiarra da egon. Eta zeiarra aztertzen dugu beti, barkatu. Bakarrik minus infinitura danean, ze plus infinitura danean egon da zinota horizontala, beraz, minus infinitura danean aztertuko dugu, eta hain bergu ez isa zati isa. Hau da, isa karratu eber minus isa zati isa. Hau da, geratzen da, limitea, isa eber minus isarena. Aldatzen badugu, plus infinitora gertzen da, minus isa eber isa. Eta hau zegoia, minus infinitora. Vale? Hau infinitora doa, eta hau infinitora bai, da minus adenez, minus infinitora. Horrek zen dago, ez dagoela ere, asintota zeiarrik. Vale? Dago, adar paraboliko bat. Vale? Paraboliko. Dago. Vale? Eta dago, beruntz. Zer honen limitea, ¿vale? Tenemos eso.